Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, Operazion Triunfon egondako abeslaria den Ane Lukinekin eta Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria den Josu Reparazekin hitz egingo dugu. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, konfinamenduak Foru Ogasunaren diru bilketa 41%ean ondoratzen du bigarren hiruhilekoan. Gainera, Nafarroak 61 COVID-19 kasu berri erregistratu dituela azpimarratzen du, eta ondorioz etxeko ospitalizazioko talde bat aktibatu dutela. Argazkian, Gamesako itxieraren aurkako itxialdia eta baraua nabarmentzen ditu. Horretaz gain, AIRREFek komunitateek abiadura handiko trenen sarean egiten duten inbertsioa birplanteatzeko eskatu duela ere jasotzen du azal honek. Kulturari dagokionez, Flamenco on Fire jaialdiak edukiera mugatuko doako kontzertuak eskainiko dituela jakinarazten du. Eguraldian, 40 gradutara iritsi ondoren, beroa lasaitzen dela aipatzen du, eta azkenik, futbolean, Osasunak Adrian Berritu eta Kutxo Hernandezen atzetik dabilela iragartzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak azpimarratzen duenez, Nafarroako aurrekontuentako COVID-19aren kostua jada 1.000 milioi ingurukoa da. Argazkiaren bidez, aldiz, Nafarroako egoitzetako heldu guztiei testa egitea erabaki dela jakinarazten du. Bestalde, Nafarroako taberna eta jatetxeetan kantzelazioak handitu egin direla jakinarazten du. Baita Navarra Suma eta Geroa Baik, itunpeko ikastetxeen akordioa aldatzea hitzartu dutela ere. Horretaz gain, Gamesak langile batzuk birkokatzeko atea ireki duela aipatzen du egunkari honek. Eta gaia aldatuz, agintaritza fiskalak egiteko dauden HT-ak berriz ebaluatzeko eskatu duela nabarmentzen du. Bukatzeko, futbolean Oier eta Torres berritzeko zain daudela aipatzen du azalak. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak egun txar batean guztira 265 kasu berri erregistratu direla dio, eta haietako 145 Bizkaian. Argazkian, Agoitzko lanpostuak defendatzeko, itxialdia eta baraua egingo dituztela nabarmentzen du. Baionan, festarik egonez arren uda giroa dagoela ere aipatzen du Garak azalean. Gaia aldatuz, Urkulluk Sánchezi gure eskuri buruz bidalitako kritikengatik dezepzioa nagusitu dela ere azpimarratzen du. Horretaz gain, Trumpek iruztur egin daitekeelako hauteskundeak atzeratzea proposatu duela jakinarazten du egunkari honek. Eta azkenik, Josu Urrutikoetxeak lasante utzi eta Parisen instalatu dela ere jasotzen du, epaiketa justu baten zain. Joan gaitezen orain berria ikustera. EAJaren 125. urteurrena dela eta gaurko azaleko protagonista Andoni Ortuzar da. Horretaz gain, Bizkaian beste 145 positibo detektatu dituztela azpimarratzen du, hegoaldeko kasuen erdiak. Bestalde, Xibertako oianak su hartu eta Angelun etxebizitza batzuk hustu dituztela jakinarazten du. Gainera, Josu Urrutikoetxeak kartzela utzi duela ere aipatzen du. Kultura arloan, zinemaldiko zuzendari berrien sailean, euskarazko 2 film lehiatuko direla nabarmentzen du berriak. Eta amaitzeko, Giovanna Tabilo, Celestino Córdoba presoaren bozeramailearen hitzak azaleratzen ditu. Esanez, espetxeratu egiten dutela Mapuche herriaren espiritualitatea. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Agoizko Siemens Gamesako 25 langile San Lorenzo elizan itxi direla jakinarazten du. Horretaz gain, osasun profesionalen 6,9%ak COVID-19aren aurkako antigorputzak dituela ere nabarmentzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Ogasunak bigarren hiruhilekoan iaz baino 235,3 milioi gutxiago bildu dituela azpimarratzen du. Goazen orain, udalerrietako albisteekin. Zizurren, uda kulturaleko programazioaren barne, gaur,
Arratsaldeko 7:00 emakumearen plazan Alfredo eta Iker Piedrafitak kontzertua eskainiko dute. Eta hurrengo ostiralean, abuztuaren 7 Maialen eta Patxiren txanda izango da, Kulturetxeko plazan pop melodikoa soinu akustikoekin eskainiz. Atarrabian bestalde udako zinema antolatu dute. Igandean, abuztuaren 2 La Tribu filma ikusteko aukera egongo da 10:00 Udaletxe plazako karpan. Eta hurrengo igandean, abuztuaren 9 toki eta ordu berean, Mientras dure la guerra pelikula. Bi film hauek ez dira 7 urte baino gutxiagoko haurrentzat gomendagarriak. Bukatzeko, Iruñara joango gara. Ziudadelako mistoen eraikinak arte plastikoen erakusketa bat hartuko du bere 2 solairuetan. Naturari buruzko 36 ikuspegi ezberdin dira. Udaberrian, artistek gainerako herritarrek bezala bizi izan zuten itxialdiaren ikuspuntutik egindakoak. Artista bakoitza konfinamenduaren eta urteko garai horretan faunak, florak eta klimak leiho eta balkoiez bestaldean duten indarraren arteko kontrapuntua bilatzen saiatu da. Artea eta natura erakusketa datorren irailaren 13 arte egonen da ikusgai. Martxoan, herritarren konfinamendu orokorra ezarri zenean, Iruñeko udala Nafar Ateneoarekin elkarlanean arte plastikoen erakusketa kolektibo bat prestatzen ari zen, artista talde honekin. Ideia baztertu beharrean, panorama berria aitzakia izan zen ideia berriz planteatu eta etxetik ateratzeko eragozpena aukera gisa ikusteko. Eta horrela, patxada, monotonia eta denbora librearen ikuspuntutik irudikatzeko naturak duen indarra eta hori arte bilakatzeko eskaintzen dituen aukerak. Erakusketa honetan parte hartzen duten 36 artistek ibilbide luzea dute, eta naturak indar handia izan du beti ibilbide horietan. Fauna eta florarekiko harremana defendatzen dute, gaurko gizartean gero eta ohikoagoak diren bestelako errutina batzuen aurrean. Erakusketa honen ideiak are garrantzi handiagoa du Nafarroan, kontuan hartuta bertako paisaia eta natura aniztasuna. Horrela, ikusgai dauden obren artean ikus daitezke Erkidegoko iparraldeko basoak zein Bardeako lurretako basamortu latza, bai eta Nafarroako geografia ia osoan ditugun ibai eta mendiak ere. Errealitate hau, talde erakusketa planteatu zen lehenengo unetik hartu da kontuan Nafarroako komunitateko inguru naturala modu artistikoan ezagutzera emateaz gain, erakusketako sustatzaileek guztiona den ondasun bat aldarrikatu eta babestu nahi baitute. Modu batean edo bestean guztiok disfrutatu beharko genukeen ondasuna. Ziudadelako erakusketa aretoen jendaurreko ordutegia luzatu da gainera udan. Lehen aldiz, sasoi honetan, lanegunetako goizetan ere irekiko dituzte. Asteartetik ostiralera 11:30 ordu 1:30. Horrela, aretoak astero ohi baino 8 ordu gehiagotan daude irekita, hiriko kultura eskaintza zabaltzeko. Modu hontan, irailaren 30 bitarte, Ziudadelako arma aretoko, bolborategiko, mistoen eraikineko eta labeko bilduma, instalazio eta erakusketak bisitatzen ahalko dira, asteartetik igandera eta jaiegunetan goizez, 11:30 ordu 1:30 eta arratsaldez asteartetik larunbatetara 6:30 9:00. Astelehenetan aretoak itxita egonen dira. Pasa gaitezen gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, ipar partean giro freskoagoa izango dugu. Hegoaldean berriz, bero handia espero da. Haizea mendebaldetik edo ipar mendebaldetik finkatuko da ipar partean, eta temperatura asko jaitsiko da, kostaldean bereziki. Araban berriz, bero handia espero dugu, batez ere hegoaldean. Bertan, temperatura maksimoetan ez da aldaketa handirik espero. Zerua hodei gutxirekin egongo da, hodei tarteekin Kantauri isurialdean, egunaren bigarren partean bereziki. Bihar, temperatura garai honetako balio arruntetara itzuliko da. Haizea, ipar mendebaldetik finkatuko da lurralde osoan. Ondorioz, temperatura 30 gradutik behera geratuko da lurralde osoan, eta 25 graduren bueltan ibiliko da toki askotan. Zerua hodeitsu egongo da, ipar partean bereziki, eta bertan tarteka euri txikia egingo du, egunaren bigarren partean bereziki. Bukatzeko, igandean, temperaturak jeisten jarraituko du. Kantauri isurialdeko zenbait tokitan maksimoak ostegunekoak baino 20 gradu baxuagoak izango dira. Zerua oso hodeitsu egongo da, batez ere Kantauri isurialdean, eta euria egingo du tarteka, goizean batez ere.
Hegoaldean giro eguzkitsuagoa espero dugu. Ipar edo ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da eta ziertzoa Ebroko ibarrean. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen orain gaurko eguneko efemerideak ikustera. 1952ko uztailaren 31an, Juan Mari Arzak sukaldari gipuzkoarra jaio zen. Gainera, uztailaren 31an ere, baina 1959 urtean, Euskadi eta askatasuna sortu zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez 1965ean, J.K. Rowling, Britaniar idazlea eta Harry Potter sagaren autorea jaio zen. Kaixo, Kaixo, zer moduz? ongi, Ongi, oso ongi. Bai, irbinean nago. Uztail osoa kanpoan eman dut eta gaur azkenik, atzo Iruñera airatu nintzen eta orain etxean nago. Eta zer moduz gabiltza? Bai, oso pozik, nire lagunekin, nire familiarekin, bai, oso ongi. Eta duela gutxi zure urtebetezea izan zen, Bai, emeretzi zuen. Bai. Eta zure urtebetetzea gainera zenbait albisterekin edo ospatu duzu nolabait? Bai, nire ekipo, ez dakit nola zan. Pentsatu genuen, egun polita zela, nire galtzerdi berriak ateratzeko eguna, nire urtebetetzearekin bat egitea. Eta orduan, bai, nire egun bera aukeratu genuen hori gertatzeko. Eta nolatan burura zitzaizen galtzerdi batzuk? Dena hasi zen bideoklipan erabili genituelako galtzerdi batzuk nire abestiaren txistuarekin. Baina bakarrik egin genituen pare bat. Gertatu zena izan zen jendea fijatu zela horretan eta galtzerdi horiek eskatzen hasi zirela. Eta orduan pentsatu genuen idei polita zela galtzerdi batzuk ateratzea horrelakoak. Baina hasi ginen hitz egiten Iruña herriko enpresa txiki batekin galtzerdiak egiten dituena, baina itsasotik ekarritako material birziklatuekin. Eta orduan pentsatu genuen proiektu polit bat zela nire galtzerdiak egitea, baina material horiekin. Eta orduan eskatu zitutelako, Sortu zela guztia, fanek edo eskatu zitutelako. Bai, horregatik. Eta orduan esan genuen, egingo ditugu gutxi batzuk, nahi duen jendearentzat, baina, klaro, lehenengo egunea kolapsatu zen enpresa txiki horren pagina weba, eta horregatik oso pozik gaude. Ez genuen espero enbeste jende gure galtzerdiak erostea. Baina, uste dut, mugimendu polit bat dela batez ere azaldu dudanaren gatik, itsasoa garbitzeko modu polit bat delako baita. Nork esango zuzun zuri Operazion Triunfon egon baino lehen bukatuko zen duela galtzerdi batzuk saltzen, Bai. Hori bai, ez nuela espero,
Eta horretaz gain ere, kantu berri bat, atera duzu bideoklip bat, Bai, duela hilabete bat edo hilabete erterdi, atera nuen Volver a mi abestia, bideoklip batekin, eta oso pozik nago izan duen harrerarekin, eta bai. Eta diska prestatzen zabiltzala suposatzen dute. Bai, orain udan, pues, abesti berriak grabatzen nago, nire produktorarekin, eta, pues, ez dakit, espero dut, urte honen bukaeran edo, pues, disko berri bat ateratzea ea posible den, edo, baina horretan lanean nago, bai. Eta momentuz nola doa, zenbat kantu dituzu, ala baduzu ja gutxi gora bera pentsatuta guztia? Bai, gutxi gora bera, 6 edo 7 abesti badauzkagu ja orduan, pozik nago, bai. Eta ze estilokoak dira eta zeri buruz dira, esan dezakezu zerbait? Pues, eske, gertatzen dena da, nik, ote baino lehen ez nuen ezer konposatzen, eta orduan orain hasi naiz, eta konposatzen duen abesti bakoitza da de una madre diferente. Eta orduan, pues, dira estilo, ikusten da nire abestiak direla, pues, nahi gabe ematen dizkiedalako, pues, un toque, pues, nirea. Baina dira pixka bat desberdinak haien artean. Ez dira guztiak Volver a mi eta Salte bezala baladak direla, ez daude baita ere pixka bat mugikorrakoak. Eta letrarekin kasuan, ze gai lantzen dituzu edo gustatuko? Letrarekin nik kontatzen dut gertatzen ari zaidana momentu horretan, zen ez dakit beste modu batean egiten. Nik nire abestietan kontatzen dut, pues nire gertatzen zaizkidan eguneroko gauzak edo ez dakit, kontatzen dut nire egia, ez dakit beste modu batean egiten. Eta gero jendeak entzuten dituenean, zer esaten dizu, zer transmititzen dizu edo zer jasotzen dute haiek? Normalean esaten didate, pues, identifikatutak sentitzen direla, pues, nik uste dut gauza arruntak direlako eta egoera pues, arruntak, eta orduan, pues, nik uste dut egia kontatzen baldin baduzu, askoz errazagoa dela jendea egi hori hartzea eta bere egitea. Eta kasu honetan, konfinamendua eta pandemiaren guzti hau nola pasa izan duzu? Aprobetxatu duzu agian kantu berriak sortzeko eta gehiago lantzeko? Nik kuarentena edo pandemia hau etxean pasa dut. Eta bai, aprobetxatu nuen, asko idazteko eta konposatzeko, eta orduan ongi etorri zait alde horretatik. Bai. Eta gustuko esan, baina musika jaialdi batean ere arituko zara, ez? Bai, abuztuaren zazpian, Bartzelonan Pedaluzeko festivaldean hor bertan egongo naiz kantatzen. Nire lehenengo kontzertua nirea bakarrik, irrikan nago. Bai. Eta ze kantu abestuko dituzute, azken zinean bi bakarrik kaleratu dituzu, ez? Bai, pixka bat sorpresa mantendu nahi dut, baina eta jaipa eta hori, baina bai, kantatuko ditut nire abestiak, igual berri batzuk kaleratuko ditut, en plan, hasi sorpresa, eta coverrak, bai. Eta hori, suposatzen dut zuretzat ere oso garrantzitsua izango dela, gainera gauden egoeratan, ez? Momentu honetan asko bertan bera gelditu direla. Niretzat oso garrantzitsua izango da, zen hori, esan dudan Nadal nire lehenengo kontzertuan neu bakarrik kantatzen dudana, eta gainera gauden egoera honetan, pues, ezakit, suertan dia daukaz. Eta badakizu, neurri bereziak edo hartu beharko diren kontzertuetan? Bai, noski. Badakit, eserilekuak egon behar direla, beti bezala, la separación hori, bai. Abeslariarentzat, badago neurri berezien bat edo zerbait berezia egin behar duzu? Pues egia esan da ez dakit, baina suposatzen dut baiet. Suposatzen dut egongo garela maskarillarekin denbora guztian, eta abesterakoan noski ez. Eta jolarekin, eta baina ez dakit,
a ciencia cierta, baina suposatzen dut leku guztietan bezala. Eta gero, kontzertu hau eta gero, uda honetan, baduzu beste zerbait. Bai, abuztuaren azkeneko egunetan, igual beste festival batean kantatuko dut, baina oraindik pixka bat, Airean bezala. bai. Baina, bueno, bai, dauzkat beste proiektuak, orduan, pozik nago zer hori, egoera honetan, pues, oso zaila da izatea horrelako oportunitateak. Orduan, kontzertuak eta diska grabaketa ere hor dituzu ezin zara dituzu, ez? Bai, horixe, bai. Eta etorkizunera begira, baduzu horrela beste gustatuko litzaizukeen proiektu bat. Zer barkatu? Eske kortatu. Bai, etorkizunera begira, baduzu horrela buruan ja beste proiekturen bat edo egitea gustatuko litzaizuken beste zerbait. Adibidez, orain galtzerdiak egin dituzula, ez? Ba, ez dakit. Orain nik nahi dudana da zentratu nire musikan, musika berria egin, kontzertuak egin, orain horretan zentratuko nahi. Bai. Eta kezkatzen zaitu hemen Operación Triunforen boom hori eta gero, jaitsi alizatzen. Hombre, hori gertatuko da, hori egia esan daukat bastante barneratuta. Booma dator eta gero, pues, normala da pixka bat jaitzea, baina nire ametsa da musikarekin bizi alizatea, eta ez dut behar un Wizzing Center eta un montón de gente eta album. Ni nahi dut musikarekin bizi eta horrekin oso pozik biziko naiz. Horren hau izango ez, aukera bezala, eta gero zuk landu beharko duzu, ez? Ote aukera bat da, eskaparate bat da, baina gero hasten da dena, eta zuk izan barzara lan egin bat duzuna, eta zuk izan barzara zure karrera bidatzen duena. Agian ez dago iruditzen ez, baina gero abeslari izatean ere lan handia da, hor. Bai. Askotan igual badirudi guztia eginda ematen dizula, baina... Lan handia da, eta egia esan, artista bakoitzaren atzean, edo talde bakoitzaren atzean, ekipo handi bat dago, lan asko egiten, eta hori ez da normalean esaten, baina eskertzekoa da, ekipo horri gabe, ez da ezer. Eta hemen Iruñean edo Nafarroan kontzertu ematea gustatuko litzaizuke? Bai, noski. Ilusio handia egongo litzateke, baina oraindik ez dakit posible izango den, baina bai noski, hori gertatuko da egunen batean. Orduan izango dugu aukera, ez? Hemen ere zure kontzertua ikusteko. Bai. Ez dakit bukatzeko zerbait esan nahiko zenduken, alagian gogorarazi ez, jaialdiarena eta galtzerdiak nola eskuratu daitezke. Vale, pues a ver, galtzerdiak eskuratu nahi baldin baduzue, pues sartu Blue, esango dut en plan mal, Blue Socks pagina webean, eta hor egongo dira, eta, hori, Pedralbeseko festivalean joan nahi baldin baduzue, pues jarri Pedralbeseko festivala interneten eta bere agertuko dira nire sarrerak. 5 euro balio dira, bai, 5 euro, bai. Eta hori. Laguntzen duzu ez, nola itxasoen bai. Eta galtzerdiak, esan dudan bezala, itxasoa garbitzeko balio dute, ze material birziklatuarekin egin gabe, eta hori, proiektu polita iruditzen zait, eta laguntzeko modu erraza eta polita. Gaina kasualitatez sortutako proiektu bat, baina onurak ekarri ditzazkena, ez? Bai. Mila esker ane gurekin hitz egiteagatik, gainera hain lanpetu egonda. Zuei, benetan. Hurrengo arte. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin.
estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Orain Josu Reparaz dago hemen gurekin, bera Nafarroako ikastoren elkarteko zuzendaria da. Kaixo, Josu. Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso ongita zuek. Ja pixkat normalitatera itzultzen? Bai, oso bolada berezia bizi izan dugu, esparru askotan. Ikastolak izan ditugu hor erdi itxita, irakasleak lanez gainezka online ikasleei ahalik eta hezkuntzarik egokiena ematen, da izan da benetan bolada berezia. Niri personalean lanen aritzea tokatu zait bulegotik, eta egia esan eraman dut zoriontasunez momentu hori nuelako aukera etxetik ateratzeko, hori nahiz da ez inor ikusi kalean eta ez bulegoan izan dut aukera normaltasunez aritzeko, eta hori bai, egun osoan online bidezko bilerak egiten eragile askorekin. Eta duela gutxi artea oinez 2020 erakusketa inauguratu duzuez, hori ere normaltasunaren seinale izan daiteke? Bai, urtero moduan erakusketa apirilerako zegoen aurre ikusita, beti egiten delako hor Aste Santu bueltan, eta egoera zen zena, eta bertan bera geratu zen. Orduan ja iritsi zen momentu bat, non uste genuen erakusketa etzela egingo. Tarte horretan gainera hartu genuen Nafarroa Oinez festa eguna ez ospatzeko Lizarran arduraz jokatu nahi genuelako, eta baita ere ikusten genuelako ez gure balio etikoak eta gure balio sozialak ere garrantzitsuak zirela, eta orduan ja horrik buko egin genion. Orduan naiz eta gure asmoetan beti egon urtean zehar izan genitzaken aukerak gure hizkuntza, gure kultura, gure ezakitez, inguru giroa sustatzeko mantendu, zaila ikusten genuen ekimen hau mantentzea. Eta hartu genuen egia esan berri on bezala udararako planifikatu nahi izatea erakusketa hau, eta orduan moldaketa batzuk egin izan barra dizkiogu ere, oso pozik hartu dugu, Nafarroako gizarteari arte erakusketa hau eskaintzeko aukera izatea. Eta ze aldaketa egin behar izan dituzue? Esan duzuez, moldatu duzuela pixkat? Bai, erakusketa hau zegoen lotuta Lizarrako Nafarro Oinezari. Orduan, Nafarro Oinez festa ez egoteak baldintzatu ditu ere bat gauza. Beti ikastola antolatzaileak aukeratzen du artista bat omendua izan zedin. Orduan, edizionetan, Lizarra ikastola bere ikasle hori bat aukeratu zuen omentzeko, gaur egun arte ederretako irakaslea dena, eta etorkizun handiko artista dena, hori. Orduan, adibidez, pertsona hori ja etxegon erakusketan, pertsona horrek aukeratua zuen lanak ja etzuen zentzuri zelako oso handia eta oso berezia, katalogoan genituen hainbat testo ja ez ziren egokiak, orduan aldaketak egon behar izan dira. Arte horretan ere galdu genuen artista bat, Zumeta orduan berak aukeratutako lana ere etzen agertzen, orduan egin ditugu zenbait moldaketa, baina hori egia da oso pozik egin ditugula moldaketak, eta guretzako hori bada baita ere esan dudan bezala gizarteari olako aukera bat eskaintzea. Eta erakusketa hau ikusgarri egongo da, ez? Uda osoan zehar Kondestableko jauregian, eta zer aurkitu daiteke erakusketan? Hori diozuna, erakusketa hau egongo da, egon zen uztailako azken egun hauetan egon da, eta egongo da abuztu osoan zehar. Eta beste moldaketa bat da, erakusketa normalean joaten dela baita ere Oineza ospatzen den herriko kulturguneren batetara. Horten joan behar zen Gustavo de Maeztu museora, baina egoera dela eta ara ere ez da joango. Ordan hori ere moldaketa bat izan da. Erakusketa honetan topatu daiteke momentu honetan Nafarroako eta Euskal Herriko artista esanguratsuenen lana. Hori da ikusgarri dagoena. Zeintzu diren erakusketa honen berezitasunak? Aniztasuna. Erakusketa honetan biltzen dira hainbat momentutako artisten lanak, hainbat momentu desberdinetan sortutako lanak,
hainbat hizkuntzetan egindako lanak, hainbat estilo, hainbat gai. Erakusketa da, erabat anitza, erakusketa hau sortu da beti ere ikastolen elkartea eta artistekin elkarlanean eta elkarrizketan, eta zenbait obra aukeratu izan ditugu gure nolabaiteko bi helburuetara lotzen zirelako. Eta ikus ditzakegu aurreko mendeko 80. hamarkadan sortutako 4 lan baditugu, guk bereziki eskatuta, baditugu beste 4 lan 80. hamarkadan sortuak direnak. Obra horiek bereziki daude lotuta feminismoaren gaiarekin, eta momentu hartan erabat apurtzaileak izan ziren artistak ditugu, eta bereziki momentu hartan erabat apurtzaileak eta berritzaileak izan ziren lanak, ez? Non emakumearen gorputzari ematen zitzaion trata erabat desberdina. Ez zuen objeto itxura, ez zegoen nolabait onartuta zegoen estetika, baizik eta bazegoen beste aldarrikapen bat, eta beste emakumearen gorputzaren ikuspegi bat ere, eta noski emakumeek egindako artearen nolabaiteko gaientze bat ere. Orduan, gero hortik aurrera, baditugu gaur egun arte sortutako lanak. Baditugu hain zuzen ere, pandemia garaian bukatutako lanak. Orduan, azken momentuan ere sartu dira lan berriak, ez? Bai. Ez dira bakarrik kendu. Hori, bai, lan berriak ere sartu dira, eta egia da, adibidez, Esther Ferrer guretzako zen emakume erabat esanguratsua erakusketa honetan, izango da ziur aski erakustetan dagoen nazioartean, bilakaera eta ibilbide luzeena duen pertsona, performance oso garrantzitsua, Parisen bizi dena, Donostiarra bada ere. Orduan, berak aukeratu duen obra, da 2003an egindako argazki bat, normalean berak bere gorputza erabiltzen du modelo bezala, bera badaki ez dela polita, berak esaten du oso itxusia dela, berak esaten du zimurtua dagoela, urteak dituela, baina bera horretaz ere harro dagoela, eta ez duela zertan pagatu behar gizarteak inpostatzen dituen kanonen tributoa. Ordan da, berak dauka bere burua desataskadore gorri batekin, goian, erabat lotza galduta, eta obra hori sortu zuen 2003an Bush iritsi zenean Estatu Batuetako lehendakari postura. Eta egin zuen jolas bat, debouché delako frantsesez desataskar, ez? Eta orain egin zuen jolas bat horrekin. Eta orain pandemia garaian, bere obra oraindik Parisen zegoenez, erantzi dio argazki horri onelako zintzilikario bat, eta dago txarteltxo bat non jarri dion, hori, ez? Desataskadore hori oso egokia dela, momentu honetan, telebistek esaten dituzten hainbat mezu entzun ondoren, edo politikoek egiten dituzten diskurso politikoen ondoren erabiltzeko. Eta bai izaten du bukaeran, eta erabili ondoren mesedez, arreta handiz garbitzeko desataskadore hori kutsadura aztarna txikiena ere gera ez dadin. Orduan dauka kriston ironia puntua, kriston jokua, eta da obra bat garrantzitsua bazen berez 2003ko argazki hori, orain erantzi dion txartel horrek erabat garaiari eta egoerari lotuta, egiten du benetan obra oso esanguratsua, oso lotuta momentuari, oso lotuta bere konbikzio politikoei, obra hor badauka kutsu politiko bat, eta noski gainera irrifarra ere egiten dio ikusten duen edon hori. Ze ikustea emakume bat, adin hortakoa, buruan hori duela, lasaian posatzen bagia da digarria dela. Eta erakusketa honetan agertzen diren artistek edo obrek badute nolabaiteko harremana Nafarroa oinezekin, kasu honetan? Bai, nik uste dut artistek parte hartzen dutela ekimen kultural bat izateaz aparte, badakite beraien obra bat uzten digutenean ari direla Nafarroan euskararen aldeko autu bat egiten, dela nolabait euskararen bilakaerari ematen dioten babes bat, eta baita ere nola ez ikastolei, eta orduan nik uste badagoela hor atxikimendua, badagoela hor gainera onerako lotura sentimental bat ikastolekin, ikusten dutelako beraiek ikastolak izan direla eta direla gaur egun ere Nafarroan euskara sustatzeko garrantzitsuak diren erakundeak. Orduan, nik uste dut hor dela gauza borobil bat. Sortzen da nolabaiteko afektotik, sortzen da elkarlanetik, eta beti hori ez, da ekimen bat non beraien euskaren aldeko apostoa egiten duten ere Nafarroan. Eta nori gomendatuko zenioke erakusketa hau bisitatzera joatea? Begira, erakusketa hau da hain anitza,
edo nork, nik uste dut, topa dezakeela bere gustoko lanen bat. Seguru topatzen duela, nolabait pentsamenduren bat eragiten dion obraren bat. Seguru badagoela, bere etxean jarri nahiko lukeen obraren bat. Seguru badagoela, harridura sortzen dion zerbait. Hain anitza da, nik uste dut horrek egiten duela, izatea oso erakargarria jende askorentzako. Aurten gainera nolabait ikusita batzuetan artea ez dela oso erreza ulertzen, ez? Askotan gertatzen zaigu, gustatzen zaigu edo zaigu gustatzen, ez? Baina egia da, zenbait obrek badutela sakoneko mezu bat, eta hori oso garrantzitsua da, eta egia da, azalpen bat ematen diozunean jendeari, orduan kokatzen da obra bere dimensio guztian. Orduan aurten egin dugu gida bat, non artelan bakoitzaren azalpen bat ematen dugun, ez? Eta hori nik uste dut oso eskertzekoa izan dela eta jendeak horrela bizi izan duela, ez? Adibidez badaukagu baita ere beste obra bat feminista eta hau da 80. hamarkadakoa da Itziar Okarizena. Itziar Okariz momentu honetan Ester Ferrer bestela performance oso performanceko artean oso pertsona berezia da. Orduan, obra honetan agertzen da bera kamisoi batekin bere etxeko ozgailuan. Eta bere etxeko ozgailuak hitz egiten du bere eligatzeko moduaz, ez? Ikusten da dela persona bat hori, ez? Esnea, bertako esnea erabiltzen duena, jogurta berak egiten dituena, barazkiak jaten dituena, baina hain gauza konkreto batetara begira badago ere, jendeari bizkarra eman da, bere buruan dago ilearekin eginda mapamundi bat, ordan bere bikotea zenak egin zion ilean hori mapamundi bat, ordan bere larrua dira itsasoak eta bere ilearekin daude eginda kontinenteak, ez? Ordan ikusten daiteke Europa, Afrika eta bar. Ordan obra horrekin adierazten du nolabait hori, ez? Zure gauza konkretu bati begira bazaude ere, pertsona horren, emakume horren buruan mundua dagoela eta mundua ere badagoela bere buruan, ez? Eta gainera obra hori sortzen da, lehenengo aldiz, ilargitik lurra ikusi ahal izan zenean argazki batetan. Orduan dago, kanpoko begira da hori, orduan obra horretan biltzen dira hori. Eta egia da oso apurtzailea dela ere, arrazoi berdinagatik, ez delako emakumeek ordura arte zuten ohiko errepresentazio modu bat, erabat berezia da, obra horre pentsamendua eragiten du, eta orduan ditu mezu asko. Horregatik aukeratu izan genuen berarekin elkarlanean obra hori, eta naiz eta badirudien zaharra delako 80. hamarkadako obra bat, badauka gaurkotasun izugarria, eta oraindik da obra erabat esanguratsu bat, ez? Eta dago konsideratua, pentsa 80. hamarkakoa izan arren, obra erabat klasiko bat, gaur egun. Oso interesgarria dirudi erakusketak, aipatu dituzun bi obrekin bakarrik, ez? Ja? Honelako obra asko daude, ez dut aipatu, erakusketak ditu bi nolabait, bi gai garrantzitsu, bada emakumeek egindako arte feminista, ez da bakarrik emakumeek egindako artea, da emakumeek egindako arte feminista, eta beste alderdi bat oso garrantzitsua da, naturaren ikuspuntua planteatzen duten obrak. Batzuk dira besterik gabe bere edertasuna aldarrikatzeko, baina beste batzuk dira nolabait naturan egin ditugun inpaktoak ikusi eta horrek pentsarazteko. Hor badago beste artelan multzo handi bat, dagoena horrekin erabat lotuta. Eta erakusketa hau sortzeak, edo antolatzeak, zuei, ikastolei, zer ematen dizuet? Nik uste dut ikastolen, orokorrean ikastola bakoitzaren eta kasu honetan ikastolen elkartearen gure xedean, gure eginkizunean agertzen da euskararen eta euskal kulturaren bultzatzaile eta sustatzaile izan nahi dugula. Horan garbi dago guretzako maila honetako artisten lanak izatea eta guk izatea aukera hori herriari erakusteko beti dela guretzako garrantzitsua, ez da ardura bat, bai ikastolok asko jaso dugu gizartearen gandik, asko, sortu ginenetik, eta egia da honelako ekimenekin saiatzen garrilare gizarteari bueltatzen, ez? Eta da aukera bat, momentu honetan euskal artean dauden artista eta lan oso esanguratsua beraiei erakusteko. Orduan guri honen suposatzen digu lana, baina oso gustora egiten dugun zerbait da, eta gaude konbentzituta honekin ari garela, hori ez, esaten dugunean kultura kasontan da, euskal kultura eta kultura horren barruan, hori ez, arte plastikoekin lotutako adierazpenak
bildu, zentzu batekin, eta hori herriari zabaltzera eman, ez? Horregatik ere ez dugu aztertzen inoiz, hori ez, sortzea katalogoak edo gidak, hori gera dadin, eta nolabait, hori momentu honetan, badaude bi museo ere, ari direnak nolabait, artea oinezek izan duen bilakaera honetako bitezi egiten, ez? Eskuratu dituzte katalogoak, eta horari gara, ez? Egia da urte guzti hauetan, ze artea oinezek gaur egun duen formato hau, 2000 lago ezkeroztik mantendu da, baina aurretik ere baziren nolabait euskal artista askoren konpromezua ikastolekin. Baina formatu hau ordutik hasita dago, eta egia da urte guzti hauetan parte hartu dutela, Oteizak hartu zuen parte gogo oso handiz bere obrak emanez, Txillidak, Elena Sins, asko ja desagertu dira, hil dira prozesu honetan, baina egia da parte hartu dutela oso artista esanguratsuak ekimen honetan. Orduan geroz eta ezagunagoa da eta ikusle gehiago joaten dira bisitatzera? Aurten egia da urte oso berezia dela, egia da azkenik urteko datuak beti izan direla oso onak, hori udalak eramaten du kontrola edo udalak edo antolatzen den beste tokietan, eta egia da hori ez, milaka ikusle pasatzen direla. Egia da urten oso berezia dela, eta horren adibide da nolabait erakusketaren irekiera eguna. Ez genuen aipatu inongo momentutan inaugurazio ekitaldia. Inaugurazio ekitaldia beti izaten du, eta da momentu hunkigarria, beti dago musika, beti dago dantza, beti dago zerbait, eta beti dago nolabait Nafarroan antolatzen duen ikastolaren eskutik. Ekimen hori beti dago hor, omentzen den artista, beti dago gero noski ardo bat hartzeko aukera eta egoteko aurten, besterik gabe ateak ireki egin ziren, eta orduan nabaritu izan zen, irekira hau izan zen, guretzako polita, egia da asko zende gutxiagorekin, eta uste dugu hori izango dela joera, esan dut, egun hauetan jendea badabil, baina ez da aurreko urteetako jendean danaiek ez dira biltzen, ez? Uste dut beldurra dagoela, eta jendeak tentuz jokatzen duela, beraz, badakigu urtengo edizioa, pozik gaude egitea lortu dugulako, baina badakigu ez dela izango beste urte batzuetako arrakasta izango duen erakusketa bat. Eta Nafarroa oineza urten ez da egingo ez, eta hurrengo urtean egingo da Lizarran berriz. Hori da, hartu zen erabaki izan zen, hori urte betez atzeratzea, beraz, ja esleituak zeuden hurrengo urteetako hiru oinezak, egin duguna da atzeratu urte bete, orduan Lizarrak egin ordez 2020ko urrian, eginen du 2021ko urrian bere festa. Eta hurrengo urtean egingo da berriz artea oinez 2021? Hurrengo urtean, dena espero dugu ongi joatea, eta hori da, asmoa egingo da 2021 artea oinez, eta orduan izango da Lizarra ikastolaren eskutik, orduan izango da bertako artista omendua, eta orduan izango du ja benetako hori ez, esan dut inaugurazioa, lortuko dugu eramatea baita erakusketa Lizarrara, eta hori guretzako oso garrantzitsua da, erakusketa mugitzea ere ez, eta Nafarroako geografia osoan barna hor mugitzea ez. Eta aurtengo obraren bat errepikatuko da hurrengoan, ala hori ez bat pasako? Bueno, pues, ja artistaren batek esan digu, gustatuko litzaiokeela, ze obra hori sortu zuenean, edo pentsatu zuenean, zegoela oso lotuta Lizarrarekin, orduan, bai da oso posible, eta justo hau honetaz ez ginen konstiente izan, bai dago artistaren bat, eskatu diguna, berak pentsatutako obra hurrengo urtean ere egotea. Ez dira izango noski, izango dira gehienak, izango dira berriak, baina bateon bat, egongo dela berdina, artistaren desioa mantendu nahi dugulako. Ez dakit, bukatzeko, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, edo zerbait esan nahiko zenuke? Nik uste dut hori dagoela Kondestableko jauregian oso ordutegi zabala daukala aretoak, oso irisgarria dela, eta nik uste dut hemendik hori gonbidapena, badakit hurbiltzen direnak aurkituko dutela aukera pentsatzeko, sorpresa jasoko dutela, irrifarra eragingo diela, eta hori, eta nik uste dut artista konkretoen lan hauetan ikus dezakegula nolabait hori ez, euskal artearen osasuna oso handia dela, ez dela edonolakoa euskal artea, eta hor topatuko du, hori ez, ze indar momentuan dagoen euskal artea, eta topatuko du benetan artearen bidez
bizi dugun gizartea ulertzeko beste modu desberdin bat. Mila esker. Mila esker zuei. Eta animatu dadila, jendea. Hori, espero dezagun. Hurrengo arte. Eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, artea oinez 2020 erakusketako irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker eta asteburu ona pasa.
Agur.